Gaur ireki dituzte ateak eskualdeko ikastetxe batzuek, lehen aldiz konfinamendua hasi zenetik. Larun batean plazaratu zuen Eusko Jaurlaritzako Hezkuntza Sailak zentroen irekiera arautzeko dekretua. Bertan zehazten denez, batxilergo osoko DBH laugarren mailako eta lanbide heziketako ikasle eta irakasle guztiak itzuli beharko lirateke klase presentzialetara. Baina jaraldean oso ikasle gutxi bertaratu dira gaur hezkuntza zentroetara. Ikasle eragilek klasera ez joateko deia luzatu dute. Laudio BHI institutoan adibidez, aurretik zehaztuta zeukaten planarekin jarraitzea erabaki dute. Gauzak hala, lanbide heziketako eta batxilergo bigarren mailako ikasle batzuk baino ez dira bertaratu gaur ikastetxera, segurtasun neurriak betetzeko. Datozen egunetan modu berean jarraitzeko asmoa dute, hitzordu eta klase puntualak planteatuta.